Zapata, manifiesto zapatista en Nahuatl. Ba, izan zen, nion ginen 30 egun inguru, izan zen, aste batzuk. Orduan, lehenbizi iritsi San Cristobal de las Casasera, eta han, konparte jaialdia kontatu bezala, eta lehenengo egunetan horrez gain, baia izan zen, hango kontaktuekin, harremanetan jarri, eta baita lotu hitzorduak, noiz emango genuen txarla, noiz jungo ginen zeara, irratira, eta abar. Hoiek lotu ondoren, jun ginen lehenengo komunitate batea, Acteal, Las Abejas, famatua, zoritxarrez, duela 20 urtean izan zalako sarraski hori, gero handik, bueltau, eta jun ginen beste komunitate batetara, hauek zapatistak eta, la realidad. Han ere, nazioarteko begirale gisa egon ginen. Handik bueltau, eta ia jun aurretik lotu genituen, konpromisoak, baitxarla, irratisaioa, espetxera jun ginen bertako presoak ikustea, eta gero izan genuen baita Centro de Derecho de las Mujeres de Chiapaskoekin entrevista bat egiteko, eta aukera hori aprobetxatu genuen, ondoren ere harreman egonkorragoa, finkatzeko ondorengo brigada juten direnerako, eta interesgarria. Eta pixka bat amaitzeko Cancunen egon ginen, Universidad ibiltaria, Universidad andante edo horrelako zerbait, eta beraiekin ere izan genuen nolako saio, informazio trukaketa, eta hor pixka bat amaitu zen zikloa.